Kaixo, egunon, bueno, gaur azken eguna da, bale, azken pildora ikusiko dugu, eta dakizuenez gaurko saioa haurreskuntzako irakaslei zuzenduta dagoela. Dena den tresna batzuk aurkeztuko ditugu, eta tresna horiek agian ere erabilgarriak izan daitezke, zeron, momentu bat. Gaur azken eguna da, bale, azken pildora ikusiko dugu, eta dakizuenez, bale, ez neukan hori prestatuta. Bueno, hori komentatu nahi nuen, aurkeztuko ditudan tresnak ere erabilgarriak izan aldira beste etapa batzuetarako, bale? Orduan, azaldu behar dizuet betiko kontuak hasieran. Ez ahaztu deskripzioan daukazuela bertaratze horria, webinarra hau ikusi ondoren betetzeko formularioa, eta horrekin batera, fijatzen bazarete badago ere, ebaluatzeko horria. Hau da, ikastaroa ebaluatzeko formularioa. Badakit batzuk bete zenutela ja pasaden astean, baina badazpada partekatuko dizuet berriro formularioa, uste dut hau dela, txataren bidez, bale? Baduzu edo txatean edo deskripzioan, bideoaren deskripzioan. Bale, eta hasiko gara, bale? Eta gaur joango naiz oso azkar, baina badakizua grabatuta egongo dela eta aukera daukazu edozein momentuan ikusteko. 3 tresnak aurkeztuko ditut, bale? Baina 3 horietatik bakarrik bat egin behar duzue, nahi duzuena, baina bakarrik bat, bale? Hemen daukazue jarriko dut pantalla handiagoa, bale? Gogoratu sartzeko hemen, bale? Gure sitean sartzen zarete eta orain joan behar zarete beko atalera, justo azken pildora, atzeatzerako baliabideak. Hemen aipatzen dut 3 proposamenetatik bat bakarrik aukeratu behar duzuela, pur bat handiago jarriko dut, bai? Eta 3 aukerak topatu ditut, edo interesgarriak ikusi ditut. Zinbalu, zuetako askok eskatu didazuelako, eta oso tresna simplea denez nahiko harin azalduko dut. Gero, apur bat geniali trasteatu nahi duzuenok, praktika bat proposatzen dizuet, irudi interaktibo bat sortzeko, baina genialiren aukera pasote dira, oso tresna ona da, eta nik praktika txiki horrekin hastea gomendatzen dizuet, baina gero posibilitate asko ditu. Eta Book Creator oso interesgarria ikusten dut, liburu interaktiboak edo liburu digitalak sortzeko, bai irakasle bezala, baina bai ikaslekin batera, ikasleen partaidetza erabilita. Horregatik hori ere gehitu dut. Ez dituzu 3 egin behar, bakarrik bat, zuek aukeratu. Orduan, gogoratu hemen klikatuta deskargatzen direla praktikak, uste du deskargatu ditu dala ja, sartuko naiz, eman momentu bat. Hasiko naiz Zinbalurekin, bai? Zinbaluren atasa hau izango da. Zinbalu panel bat sortu beharko duzu, hemen irudian agertzen den antzeko bat, ez dituzue hainbeste estekak sartu behar, 4-5 estekarekin nahiko. Eta URL-a itzatzi beharko duzue formularioan, bai? Eta posiblea bada, zuen panelaren irudi kaptura ere egitea gomendatzen dizuet. Horrela, URL-a txarto badago edo ez badugu ikusten, behintzat irudi kaptura ikustea. Gogoratu hemen daukazuela ere zelan egiten den Zinbalu erregistroa salduta, eta gero urratzez urratz badago praktika, praktikak egiteko urratzak. Erakutsiko dizuet zelan erabili Zinbalu. Nik ja erregistroa egin dut, orduan badaukat ja erabiltzailea sartuta. Lehenengo eta behin, desberdindu behar dugu. Panelak deitzen dira webmixak,
bale? Webmixak dira panelak, eta gero laukit txiki hauek dira blokeak, bale? Blokeak. Orduan, gu webmix edo panel berri bat sortzeko egin behar duguna da, hemen txikiz agertzen den pestainita bat más ikonoarekin, klik egiten dut, bale? Eta zabaltzen da honelako pantaila. Eta hemen adibidez jarri alditut HH-rako esteka. Bai? Gehitzen dut, eta orain sortuko da panel berri bat, bale? Bueno, badakizue publizitatea agertzen dela, claro, dohainiko bertsioa erabiltzen dugulako, bale? Nahi badugu publizitatea aukendu, badakizue, lizentziak ordaindu behar ditugula. Baina, bueno, printzipioz erabili aldugu dohainik, nahi badugu nire panelaren adibidez fondo aldatu, hemen sartuko nintzateke settings, eta hemen aukera daukazue horma papera aldatzeko, bale? Eta nahi baduzue, beste bat ipini. Bai, ikusten dituzue desberdinak ditu dela, nik adibidez hau jarriko dut. Hemen ere, settings atal honetan izena aldatzeko aukera daukazu, bai? Orduan, orain panela horrela izan da, nik jango naiz nire estekak interesgarrienak hemen jartzen, gero panela partekatzeko ikasleekin, familiekin edo lankidekin, bale? Orduan, nik estekak adibidez jarriko dut hemen bat, eta hemen itzatzi behar dut nik ezagutzen dudan URL bat, bale? Adibidez, itziki, bale? Jarriko dut, itziki.com, olaz bat date txikientzako, eta ikusten baduzue hemen agertzen da. Nik klik egiten badut hemen, zuzenean itziki web orrialdera joango da. Bale, ikusiko duzue, jarriko dut berriro. Bale, itziki. Bale. Jarri dudanean itziki.com, hobeto beko partean gehitzen baduzue, bale? Eta hemen agertzen da HTTPS, eta nire ez du onartu txarto idatzi dudalako. Orduan, hemen behan hobeto, bale, ematen diozue, añadir tu webmix. Hau bai, ondo joango da. Bale? Hau kenduko dut. Ezabatzeko, arrastrakara ematen duzu, ikusten duzu hemen goian agertzen dela paperontzia. Bai? Bale. Eta horrela ezabatzen du. Bueno, hemen daukagu gure esteka. Hau nahi badute bere itxura aldatu, egin behar dudana da arrastrakara eman eta settings botoian klik egin. Hori eman da, hemen eskerraldean agertzen zei panel bat, eta hemendik aldatu alditut, adibidez, izena, kolorea, hainbat kontu, bale? Nik adibidez jarriko dut izena horrela, fondoa ere alda dezaket, inkluso ikonoa aldatu aldut, bale? Eta hemen ikonoa hartu duena izan da sinbalurena, bale? Baina nahi badut beste ikono bat jarri, jarri dezaket beste ikono bat, bale? Eta horrela, gorde aldut nire esteka. Imaginatu ez daukadala URL-a bilatuta, baina badakit horro dagoela bideotxoren bat edo zerbait interesgarria. Bueno, hemen erdian badaukat Google bideatzailea. Orduan, hemendik nik ere jarri aldut adibidez dinosaurioak, bale? Dinosaurioa jarriko dut, eta bilatzailea jaten da Google-era, eta hemen agertzen da Google-eko bilaketa, baina horrez gain, botoi hauek, añadir tu sinbalu. Orduan, adibidez, niri interesatzen bazait, hau kantu koloreren YouTube-eko bideotxo hau, eman aldiot hemen zuzenean botoi honi, eta zuzenean sartuko du nire panelean, nire webmix horretan. Gainera, kasu honetan, bideo honen aurrebistaraketa agertzen da. Orduan ez diot, ez da ikono aldatu behar. Eta ikusten duzu arrastaka eraman da kokatu aldu nire webmixaren nahi dudan tokia. Eta horrela, joan azarete osatzen zuen panela. Badaude aukera gehiago, egia da, erabilena honekin nahiko izaten da. Baina, bueno, jakin ezazue badaudela aukerak ere, nola da, taldekatzeko, bale? Hau da, jarri aldut, adibidez, hemen atal honetan, jolasak.
hemen beste atal honetan, bideoak, hemen beste atal honetan, fitzak edo nahi dudana, bale? Orduan, hori taldekatzeko, egin behar dudana da settings atalean, gehitu markatzaile berria. Hau da, atal edo eremu hoiei deitzen zaie markatzaileak. Eta hori gaitu behar dut erabili ahal izateko. Ez badut gaituta ezin dut erabili. Orduan, gaitzen dudanean, niri agertzen zain funtzio berri bat hemen, ja nire kursore aldatu da, eta hemen egin aldudana da, hau, aukeratu eta esan aldut, adibidez, eremu hau, izango dira jolasak ipintzeko, bai? Eta eremu hau, adibidez, bideotxoak. Eta horrela joan naiz nire palera markatzaileen bidez osatzen, bale? Eta ikusten duzue, hemen agertzen direla kontu desberdinak, kolore aldatzeko edo esabatzeko eta bar, bale? Eta hau da, zinbaluren funtzioa, zuen estekak gordetzeko panel bat, eta gero panela partekatu alduzue ikasleekin edo familiekin. Partekatzeko zer egin behar da? Osatuta dagoenean, hemen goian, sare agertzen den tokian, ematen diot, eta hemen egin behar dudana da, izenburua ipinen, nik horrela utziko dut, gomendatzen da publikoki jartzea horrela beste batzuk topatu aldituzte, eta hemen partekatu nire webmixanen botoian klik egingo dut, eta ja honekin sortzen da URL-a, nire webmix edo nire panelaren URL-a. Eta URL hau kopiatzen baduzue, bai, hau bidali aldiegu ikaslei, bai, edo klarrunen bidez partekatu. Kasu honetan, formularioan nahi baduzue praktika hau egin, atasan, formularioaren atasaren partean, itzatzi behar duzuena da URL hau, bale? Lehen eskatu dudan URL-a, hau da, kopiatu eta igo formulariora. Eta horrela, guk ikusi ahal izango dugu zuen webmixa. Zuek ikusteko zelan geratzen den, hemen jartzen dut, bai? Eta horrela agertuko lirateke, litzaieke gure ikaslei, bale? Eta hemendik zuzenean klik eginda, bai, bideoa ikusi edo jolas horretara joan daitezke. Ziko dut, bale? Orain ja badabil, orain ez dabil, ez daki zergatik esteka honekin arazoak ditut. Jarriko dut beste bat, bale? Egingo dut froga bat. Bilatuko dut adibidez, hau, bale? Beste web orrialde bat. Bueno, kasu honetan, nik beste gehigarri bat gehitu dut. Hori sakontzeko atalean daukazu sartuta, bale? Hemen badakizue zinbalu extension edo gehigarriak instalatu alditugula gure nabigatzailean da. Zinbaluren botoi txiki hau, bale? Botoi txiki honekin egin alduguna da, momentu batean topatzen badugu esteka interesgarri bat, klik egiten badugu botoi horretan, zuzenean hemen, ematen diot, añadir a mi webmix de HH-erako estekak, eta zuzenean sartu aldut URL hori. Orduan, orain, bueltatzen banaiz nire zinbalura, eguneratuko dut, ikusiko duzuen nola sartu den bedokerena, bale? Ikusten duzue hemen agertzen dela oraintze bertan sartu dudana, bai? Eta gauza bera, aldatzeko hemen settings ikusten duzu arrastaka eraman da berdez jartzen dela, hemen aldatu aldio kolorea eta hainbat gauza, bale? Eta gero hau nahi dudan tokian kokatu, bai? Eta gero, supuestamente, orain bai, klik egiterakoan esteka horretara joango gineateke, bai? Hau da bedokeren zinbaluren praktika, bai? Zinbaluren funtzioa. Orain erakutsiko dizuet, beste aukera bat zinbalun. Zinbalun guztia ez dugu guk egin behar. Batzuetan hemen lupan topatu alditugu beste erabiltzaileen blokeak edo webmixak. Adibidez, nik hemen sartzen badut aurrezkuntza, ikusten duzue hainbat webmix topatu alditu dela, eta adibidez interesatzen zait, hau, klik egiten badut, zuzenean nik gorde aldut nire panelean, ikusten duzue agertzen dela botoi hau, gehitu webmix hau,
Eta orduan nik ez dut sortu behar nire panelak, osea, egin aldudana da besteen panelak erabili, bai? Eta orain nik ja erabili aldut panela. Kasu honetan blokeatuta dago, horrek esan nahi du ezin dugula aldatu, bale? Baina badaude igual batzuk irekita daudela eta gero guk trasteatu edo aldatu alditugu. Hemen adibidez, daukazue bestelako estekak, orduan nik klik egiten badut hemen, zuzenean joan naiteke pertsona horrek jarri dituen jolasetara. Bale? Orduan, aukera daukagu gure webmixak edo panelak sortzeko, beste erabiltzaileenak erabiltzeko, eta horrez gain guk egiten duguna bebai partekatzeko. Bale? Bueno, hori da Zinbaluren inguruan. Orain pasatuko naiz beste tresna batera, bale? Goratu 3 ikusiko ditugula. Bale, bigarren tresna Geniali da. Ni bakarrik erakutsiko dizuet Genialin zelan egiten den irudi interaktibo bat. Bale, aukera gehiago dituzue, ea zabaltzen den, aukera gehiago dituzue, baina praktika simple bat egin nahi dudanez ordu bete batean egiteko, bale, ezin dizuet erakutsi Geniali osoa. Baina sakontzeko atalean badaukazue gauzak interesgarriak. Bale? Adibidez erakutsiko dizuet niretzat interesgarria iruditu zaidan erabilera bat eta da asanblea egiteko. Askok erabiltzen duzu Smart Notebook eta Smart Notebooken bidez batzuk diseinatu dituzue zuen asanblearen panel guztia. Bueno, Genialin ere aukera daukazue horrelakoak sortzeko. Ez da gaurko praktika izango, baina, bueno, hemen badituzue eredu pilo bat Genialinen eginda, eta hemen adibidez hartzen bazarete, sartuko naiz hemen, neska honek partekatu du bere Genialia, berea konexioa zelan doan. Zuek ikusteko nola egin alditugun honelako aurkezpenak, bale? Gainera, Genialin aukera potente bat dago eta jendea partekatzen badu editatzeko aukerarekin, hau da, bere Genialia aldatzeko aukerarekin, erabili aldugu adibidez neska honen Genialia, ikusten baduzu beko botoian agertzen da reutilizar este Geniali, eta berak sortu dituen diapositiba guzti hauek, guk moldatu eta euskaratu edo aldatu diseinua eta bat. Orduan, aukera daukagu, kasu honetan nik praktika horietan sartu dizuedan esteka hau, aukera daukazue hau berriro erabiltzeko, osea, reutilizar este Geniali esan nahi du egiten duela kopia bat zuek erabiltzeko. Eta, bueno, oso aukera potentea da, kasu honetan asanblea egiteko, baina ikusiko ditugu gauza gehiago, bale? Bueno, hau kenduko dut. Eta orain erakutsiko dizuet zelan egin proposatzen dudan praktika. Praktika oso simplea da eta izango da irudi interaktibo bat sortu. Konkretuki, Gabonetako zorion txartel bat, bale? Hemen dauzkazue gogoratu erregistroa Genialien sartzeko, erregistroa egiteko urratsak, eta gero ja badoa azalpenak, bale? Irudi interaktiboa egiteko. Bueno, ingo dut orain, bai? Ni banago ja Genialin sartuta, hemen dago. Bale, eta egin behar duguna da, crear imagen interaktiba, barkatu, atzera joango naiz. Eta zuei horrela gertuko zaizue, bale? ¿Qué quieres crear con Geniali? Bueno, hemen hartu behar duzuna da imagen interaktiba. Ikusten duzu zenbat aukera dauzkalgun, baina guk hau erabiliko du. Ematen diogunean crear, hemen esaten digu crear una imagen, no? Aukera daukagu irudi interaktibo hori, irudia hartzea gure ordenagailutik, hau da, gu daukagun irudi propio bat hartu, edo adibidez bilatzailetik, bale? Nik adibidez hemen bilatuko du, jarriko dut Christmas, hemen un splash da irudi bilaketak egiteko
plataforma bat, baina dira lizentzia irekiak daukaten irudiak, bale? Orduan, bilatuko dut hau, aber zera agertzen den, eta momentu bat, txarto idatzi dut. Ingelese zerbait agertzen den, bai. Bale, adibidez, hau, ez da, jarri aldut irudi hau. Segurazki zuek izango dituzue beste irudi politak, Hemen, kokatzen du nahi dudan neurria, eta gero irudi hori egin aldudana da bakarrik zati bat hartu, bale? Nik hartuko dut osoa, ematen diot aceptar, eta ja izango dut fondo bezala, nire geniali horretan fondo bezala irudia. Apur bat astiro doa. Bale, justo kargatzen den momentuan, agertuko dira bi botoi interaktiboak, bale? Baina nik erakutsiko dizuet zelan egin botoi horiek zerotik, bale? Botoi horiek izango dira interakzioa lortzeko irudi horretan, bai? Baina hauek kenduko ditut, bale? Ikusten duzu hemen agertu dela botoi bat eta beste bat. Oso astiro doa, geniali eskatzen du ordenagailuaren abiadura. Horregatik orain momentu honetan gaudenez YouTubeen transmititzen apur bat astiro doa. Bueno, nik ezabatuko ditut, ezabatzeko eskumako botoiari eman da gainean eliminar agertzen da, edozein elementua ezabatzeko horrela egin dezakezue, eta orain bi tresna bakarrik erakutsiko dizuet. Testo, hemen goian eskerreko baran dauzkazuet hainbat aukera, baina nik erakutsiko dizut testo, jarriko dut titulo bat, eta ikusten duzu hemen sartzen dela titulo bat, eta jarriko dut adibidez Eguberrion. Vale? Gero aldaketak egin aldituzue, kolorea, letra mota, eta bar, baina orain ez dute galduko denbora, vale? Baina hemen goian aukera dituzue formato aldatzeko. Eta beste tresna izango da elementos interaktibos, bale? Ezkerraldean dagoen elementos interaktibos badaude botoi desberdin batzuk, nik adibidez aukeratu nahi badut bat, adibidez hau, klik egiten dut eta zuzenean sartzen da. Ere kolorea alda dezaket, Eta hemen, botoi honetan, jarriko dut informazio bat. Ze motatako informazioa jarri aldut? Adibidez, jarri aldut bideoren bat, jarri aldut testu bat, osea, egin alditugu estekak ikusiko duzue, bale? Nik proposatzen dizuet alde batetik YouTubeko esteka bat jarri, testu bat ipini eta irudi bat, bale? Orduan, momentu honetan ni badaukat ja gordeta adibidez bideo bat, baina, bueno, bilatuko dugu. A ber, agertzen zait. Bale, bilatu dut adibidez dindandon bideoa, bale? Orduan, nik nahi dut bideo hau hor bertan zertatzea. Kopiatuko dut URL-a, bale? Kenduko dut orain. Bale. Eta orain hemen, joango naiz botoira, eta nola jartzen dute bideo hori. Badakizuen normalean egiten dugula hipervinkulo. Bueno, hemen aukera gehiago ditu. Horretarako, hemen dauden botoien artean hartu behar dut eskerrekoa, eskuarena. Klik egiten badut, aukera desberdinak agertzen dira. Nik erakutsiko dizuet bentana, baina praktiketan guztiak agertzen dira, bale? Bentana aukeratzen dut, eta hemen egingo dudana da bideoaren tresna, justu hemen agertzen da, oso txiki agertzen da pantailan badakit, handiago jarri aldudan. Momentu bat. A ber, orain. Bueno, hemen agertzen da bideoaren ikono txiki bat, eta hor itzatziko dut bideoaren URL-a. Bale? Insertar. Eta orain egingo duena da bideoa txertatuko du hemen bertan. Bale? Ematen diot guardar, eta badaukat ja bideoa hemen txertatuta. Bai? Zer egin dut beste botoi bat sartuko dut. Adibidez, hau. Eta hauek kokatu alditut nahi dudan tokietan, Ikusten duzu eraman alditut leku batetik edo bestera. Adibidez, hemen
sartuko dut enbentana, baina orain testu bat, bale? Eta ni badaukat hemen adibidez tindandon letra, bai? Eta hemen bertan idatzi aldut testua eta gordetzen dut. Eta adibidez hartuko dut beste botoitxo bat eta jarriko dut hemen. Eta kasu honetan sartuko dute bentana egin beharrean etiketa bat. Ikusiko duzu gero ze desberdintasun dagoen. Etiketa honetan irudi bat sartuko dut. Uste dute deskargatu nuela irudi bat aurreko egunean, probak egiten egon naizenez, hemen deskargaz, hemen daukat GIF bat, irudi animatu bat, deskargatu nuen, hori Googleetik. Eta hemen daukat GIFa eta sartuta. Bueno, badaukagu gure irudi interaktiboa sortuta. Bakarrik nik eskatuko dizuet hau egitea. Oraintxe bertan egin dudana. Orduan, orain hau nola ikusten da? Bueno, ikusteko zelan geratzen den, hemen goian badaukagu botoi bat. Dela aurrebistaraketa egiteko. Eta horrela ikusiko lukete hori jasotzaileek, era ikasleek edo familiek edo nahi duzueno. Bueno, hemen klik egiten badugu, egiten duena da, justo sartu dudan testu hau, hor bertan ikusi, bai? Izteko hemen, izari eman da, kentzen da. Hemen ematen badiot, zuzenean GIF agertzen da, eta hemen klik egiten badut bideoa, bale? Eta hemen bertan entzuna aldugu. Horrela joan algara osatzen gure irudi interaktiboa. Ikusten baduzu hemen, ez dut adibidez orain klik egin, etiketa jartzen badut, zuzenean ikusi aldugu informazioa, ez dugu klik egin behar, eta ez da beste pantaila bat agertzen, baizik, eta hor bertan, etiketa erabilita, sagua mugitzean ikusi alda irudia edo testuren bat, bale? Hor sartutako informazioa ikusi aldugu. Ezin da testu handia jarri etiketa aukeratzen baduzu, testu txikiak sartzeko baino ez da. Eta hau, badaukat prez, hau nola partekatzen dut. Bueno, hau partekatzeko egin behar dudana da lehenengo eta behin gorde edo publikatu. Horretarako eman behar diot hemen goian dagoen listo botoian, eta hemen aukera desberdinak agertzen dira. Bueno, publikoki jarri behar dugu bai edo bai. Orduan, imaginatu, asamblearekin azten bazareten, gomendatzen dizuet ikasleen argazkiak ez ipintzea, ipintzekotan nahien izenak edo abatar batzuk edo nahi duzuena. Baina saiatu hori argazki pertsonal gutxi jartzen. Zeta publikoki jarri behar da, a no ser que paguez la licencia. Lizentziak erosten badituzue, pribatuan gorde aldituzue. Hemen tituloa eta deskripzioa jarri aldugu, eta ere aukera daukagu reutilizable jartzen badugu beste batzuk horren kopia egiteko, hori zuek erabaki. Bueno, hau, horrela utzita, sin más, ematen badiot listo, emango dizkit ja konpartitzeko aukerak, ikusteko edo konpartir. Eta hemen konpartir ematen badiot, badaukat ja URL-a hor, kopiatzen dut URL hau, kopia, eta ja zuzenean bidali aldut URL-a nire ikaslei. Hori da, URL hori da formularioan sartu behar duzuena aukeratzen baduzue geniali praktika. Aukeratzen baduzue praktika hau, hau da kopiatu behar duzuena eta niri bidali formularioaren bidez. Bueno, hau da genialiaren praktika txiki bat. Eta orain, itziko dut hau, begiratuko dut nire txuleta, ea zerbait falta den. Uste dut dana, azaldu dudala, itziko dut, eta bano azken praktikara, azkena da Book Creator. Book Creator lehen esan dudan bezala, tresna bat da liburu erakargarriak egiteko, eta liburu multimedia sartuta, oda bideoak, audioak eta horrelako gauzak sartuta. Nik oso tresna interesgarra ikusten dut, adibidez, zuen materialak edo gai baten inguruko materialak hor ordenatuta ipintzeko,
adibidez, konfinatuta daudenean ikasle, ekorri izateko bere material guztia, egia da saitak erabilia dugu, baina book creator izan daiteke gai baten ingurukoa, bale? Edo proiektu baten ingurukoa. Baina horrez gain, ikasleekin ekoiztu aldituzue liburuak, bale? Orain ikusiko dituzue tresnak eta baloratu alduzue, baina ikasleek izan aldira editatzaileak zuekin batera noski informazioa sartu aldutenak, bai? Orduan, erakutsiko dizuet liburuaren oinarrizko erabilera bat eta segurazki zuek askoz gehiago sakondu ahal izango duzu. Baina oso erraza da. Bueno, lehenengo eta jakin behar duzu bakarrik Chrome nabigatzailearekin erabili alduzu ordenagailuan. Eta uste dut mobiletarako aplikazioak badaudela. Ez dakit Android eta hori iPhoneetarako, bietarako dagoen edo bakarri bat. Hori ez dut aztertu. Baina, bueno, behintzat Chrome erabiltzen badugu, daukagu aukera erabiltzeko book creator. Bueno, lehenengo eta zelan sortzen da liburu bat. Bueno, liburu bat sortzeko nila probak egin ditudanez, agertzen dira bi hauek. Baina liburu berri bat sortzeko hemen, ematen diogu libro nuevo, eta hemen ditugu plantilla desberdinak, bale? Egin alditugu liburuak edo egin alditugu komikiak, bebai, bale? Eta ia plantillak badaude jarrita komikiak egiteko. Bueno, nik hartuko dut, hau, bale? Eta orain, agertuko zaite horri zuri bat. Bale, diseinua aldatzeko, hemen agertzen diren botoien artean I klikatuko dut, eta hemen aukera daukat nire fondo aldatzeko, eta badaude diseinu desberdinak, Hemen diseinuz ematen badiot, badaude hemen dauden bestelako diseinuak, adibidez nik aukeratuko dut, hau, bale? Hori diseinu aldetik, badaude gehiago, testuras, bordez, ez dakizen bat kontu, baina, bueno, ezin dugu sakondu. Testua sartzeko, hemen klik eman da, sartu aldut testu normala, bale, hemen. Eta adibidez, jarriko dut animalia, bale. Ematen diot etxo, eta hemen aukera daukat, adibidez testu hau, aldatzeko formatua. Horretarako berriro I honetan da hori diseinu aldaketak egiteko, bale? Adibidez testuaren tamaina aldatu aldut, erdian kokatu, hori letra aldatu, beste bat ipini, bale? Letra desberdinak daude, koloreak, bai, betiko moduan. Orduan, nik hau kokatuko dut hemen, jarriko dut apur bat txikiago, eratu zaita handi. Bale, eta badaukagu hor tituloa jarrita. Zer gehiago sartu aldugu? Bueno, sartu alditugu adibidez irudiak, bale? Hemen importar atalean baditugu aukera desberdinak. Nik adibidez jarri dut hemen animales, hau da Google bilatzailea, Google irudien bilatzailea, eta badakizue Google irudietan guk hemen en tipo, bale? Aukera daukagu imagen prediseinada aukeratu. Eta hori ematen dugu, hori kolore dun diren irudiak aukeratzeko, bale? Eta nik adibidez lehen aukeratu dudana izan da hori, bai? Depende ze gaia den, bueno, irudiak sartu aldituzue modu desberdinetan. Bale? Eta ikusi duzuen ja nire portada eginda daukadala, bai? Orain beste horri bat egiteko, ematen badiot hemen, beste elementu bat zertatuko dut, adibidez, bideo bat. Horretarako nik hemen YouTubeko bideo bat bilatu dut, zaldien ingurukoa, hemen kopiatuko dut, esteka. Bale. Eta orain bideoa zertatuko dut hemen. Horretarako egin behar dudana da, hemen berriro, más eta importar. Eta aukeren artean badaukat incrustar web, bale? Hemen incrustar web,
ze esteka sartu nahi dudan edo ze kodigoa itxasten dut hor eta konfirma enlace web ematen diot eta banoa barrura. Eta hor daukagu gure bideoa, hor ikusteko. Eta horrez gain, eta hor da niretzat potentenetariko tresna bat, dela grabatu aldugula gure abotsa. Gurea edo ikasleena. Hor da nik ematen badiot hemen grabar, orain ematen dio comenzar a grabar, orain saldien bideoa ikusiko dugu. Amatatzen dut, eta ematen diot usar grabazion, eta zuzenean sartuko da grabazioaren ikonotxo hau. Zer gehiago? Hemen sartu aldut testua, lehen ez dut esan, baina testua hemen idazteaz aparte ikasleek hitz egin aldute eta euskera onartzen du. Orduan, hemen ikusten baduz dago mikrofono bat, eta nik esan aldut esaldi bat euskeraz, eta testura pasatuko du. Aberea ondo ahoskatzen dudan. Zaldiak 4 hanka ditu. Ikusi duzuenik hitz egin dudala eta zuzenean idatzi du testua. Hizkuntza aukeratu behar duzuen, nik aukeratuta neukan euskara, baina hizkuntza aldatzeko, hemendik hizkuntza desberdinak agertuko dira. Beitu, justo hitz egiten ari naizena jasotzen ari da, zer egin behar dugu, hau, sartuta dagoenean testua, ikasleek adibidez esandako testua, hemen jarri aldugu, formato aldatu eta nahi duguna, Eta zer gehiago, oso ondo dago hemen adibidez kamera. Zeta kameran gure argazkiak egin alditugu, behitu nola orain momentu honetan ni agertzen naiz, baina ere bideoak. Orduan, nik ematen badio grabatzeari, orain ez dut bakarrik audioa grabatzen, ere nire aurpegi agertuko da, nire azalpenarekin, eta nahi dudana kontatuz. Ematen dio detener bideo, eta zuzenean bideoan azaldu dudana, orain agertuko da hemen. Ikusten duzue. Orduan, zuek prestatu alduzue materialtxo bat, ikaslei azaldu zuen burua grabatuta, uste dut orain errekuperatu dela. Hemen daukazue, adibidez, honelako rotulki bat, nik adibidez marrazki bat egiten du, zirkulo bat, eta hemen goian agertzen zaizkit zirkuloarekin lotutako hainbat marrazkiak, osea, saiatzen da asmatzen zer marraztu nahi dudan, eta nahi dudan marrazkia hor jarri dezake. Hau adibidez oso ondo egongo litzateke, tablet batean, ikasleek egiten badute marrazkiren bat, gero haiek joan aukeratzen eta haien modura ipini, marrazkiak egiteko. Gainera ere badago, hemen emotikonoak badaude, nahi badugu zerbait landu ikasleekin, emotikonoekin, sartzeko. Orduan, nik ikusten dut tresna oso potentea dela, gauza asko egin aldirelako, baina ere ikasle txikiekin, eta grabazioa, audioa, baimentzen duenez, kamera, hor daukagu erabiltzeko, aukera asko dauda. Gero, hau nola geratzen da? Ematen badiot play, joango naiz berriro portadara, ni joan naiz osatzen beste orrialdekin, play eman da, ikusiko duzu zelan gelditzen den. Ikusten duzu hemen horrela agertzen da portada, eta zabaltzen du liburu bat izango balitz bezala, eta hemen daude baliabide guztiak, entzuteko, ikusteko. Orain, saldien bideoa ikusiko dugu. Hemen dago bideoa, hor bertan ikusteko bebai, apur bat
Kostatzen zaio, nire konexioagatik da. Audioa grabatzen, ere nire... Bai, ikusten duzue. Vale. Eta hau... Vale. Listo. Bueno, hau eginda dagoenean, egin alduzuna da, bueltatzen naiz nire panelera, oza, nire liburu guztia da tokira, eta partekatzeko egin behar dudana da, hemen behan, vale, amaituta dagoenean, ematen diot, kompartir, bai, eta agertzen da publikar online. Ematen dio publikar online, izenburu bat jarriko du, animaliak, aurrezkuntza, eta publikar libro. Vale, momentu honetan publikatu da, bai, eta hemen justo agertzen da copiar el enlace público para compartir en el portapapeles, hau, klikatzen badut, badaukat ja prest esteka, kaso honetan formulariora bidaltzeko. Bale, nik eskatzen dudan atasara bidaltzeko. Eta hemen, itzasten badut, horrela ikusiko lukete gure ikaslek. Bale, ea kargatzen den, eta ikusi aldugu. Eta hau da apur bat, gogoratzen baduzuet, bitu, ere aukera dauka leherme agertzen den tokian informazioa irakurtzeko, baina egia da euskeraz ez duela ondo irakurtzen, bale? Horregatik ez dut aipatu. Bale? Baina tresna potentea da, eta gogoratzen duzue, askotan hitz egin dugula duaren inguruan, diseño universal de aprendizaje, zelan formato desberdinetan eskaini ikaslei materiala, badibidez ez bakarrik aurrezkuntzan, lehen hezkuntzan, modu desberdinetan ere materialak eman beharrean bakarrik testuarekin beste formatoak sartzeko, bideo, audio, irudiekin eta bar, tresna oso arina da erabiltzeko, oso simplea eta aukera hauek ematen dizkigu. Bale? Eta honekin amaitu dut. Orduan, nahiko harin joan naiz, pentsatzen nuen denbora gehiago emango nuela, baina daukagu denbora soberan zuen galderak egiteko eta horrela lehenago amaitu aldugu saioa. Orduan, Iñaki nahi baduzu sartu eta galderak bota. Urtsane ez dago galderarik, niri behintzat ez eizkiteldu. Ez, jendea zer komentatzen duen. Bale, nik ere txata ikusten ari naiz. Bueno, jendea gongo da, ezta? Ea baten batek zerbait idazten duen. Zeta nik ikusten ari naiz, hori jendea badagoela konektatuta, baina ea baten batek parte hartzen duen txatean eta ikusi aldugu. YouTubeko bideoa Urtsane ez da irekia, ez da? Ez, baina haiek badaukate zuzenean, esteka zainean. Saiatu nahi sartzen ni, igual ez hitzaizki alako eltzen niri galderak edo zerak, eta ez dut lortu horregatik. Baina ona, desde luego, ez da ez bezeldu. Ja. Ez dakit. Hemen gaude jartzen du Monika, bale, eskerrak. Ez que igual, oso harin joan naiz, ez dakitea jendea komentatu alduen zerbait, ea zailtasunen bat ikusten duzue, printzipioz egin behar duzuena da, 3 praktika hauetatik bakarrik bat aukeratu, bale? Zinbalu, edo genial irudi interaktiboa, edo book creator. Bale, bakarrik bat. Bale, eta zalantzaren bat duzue, Monika izea edo hor zaudetenok? Badaki gaur jende gutxiago egongo dela, zeta azkenean bakarrik aurre hezkuntzara zuzenduta dagoela, eta hori, eta batzuk igual beste momentu batean ikusiko dute. Bale, itxarongo dugu pizka bat. Martxatu duzu Urtsane eta ja saltzen dozu duana alpelillo. Ez dakit. Bueno, posibilitateak ikusi dira, ez da, Iñaki? Bale, aizea. Ez que egia da gaurko saioa potentea izan dela,
nahi nituen 3 aukera hauek erakutsi, zeta ez daki zein den zuen maila. Igual batzuk jazin balu kontrolatzen duzu pilo bat, eta geniali ere erabiltzen duzu, orduan, bueno, beste tresna bat ere aurkeztu nahi nuen, eta, bueno, ez dakit. Bai, grabatuta geratuko da, bai. Dena den nahi baduzu zerbait errepikatu, bale, eskerrik asko, Amaia. Nahi baduzu zerbait errepikatu, esan, eta errepikatuko du. Ikusten ari naiz txata ere ni, bai, Iñaki? Bai. Bale, ikusten ari naiz galdera bat, ezta? Bai. Egoina galdetzen du, horizontalean editatu daiteken, bai. Bale, erakutsiko dizuet pantalla. Bai, hemen liburua sortzen dituzuenean, libro nuevo, aukera daukazu ere apaisado ipintzeko. Orduan hemen eman da, daukazuen berriro hori plantilla zuria, baina modu honetan. Bale, orduan apaisado moduan ere, eta ikusi duzu ere komikiak egin aldituzu ikasleekin batera. Baina hori, irudiak sartu aldirenez internetetik, oso modu errezean joan algara osatzen. Eta horrez gain ikasleek egin aldituzte, nola da, haien marraskitxoak, bale? Aukera daukan beste horri bat txertatzeko. Ez da txertatu komikia, barkatu, A ber, orain. A ber, txertatuko du zerbait. Bale, komikiaren atala aukeratzen badut, bai, ikusten duzue agertzen dira hemen panelak. Bai, nahi baduzue zuek ikusteko. Orduan, ja panel hauekin ematen diogunean, aktibatzen da, osea, komiki plantilla hartzen dugunean, aktibatzen dira bestelako tresnak, lehen ez zeudenak. Bai, eta orduan hemen ja, gauza gehiago sartu aldituzue. Nik hau ez dut trasteatu, baina segurazki agertuko dira hainbat baliabide ikasleek egiteko. Karo, komikiak, kasu honetan, adibidez da ikasleek sortzeko haien komikiak eta bar. Baina errepikatzen dut, hemen aukera daukazue aurrezkuntzako ikasleekin batera gauzak egiteko. Baiz, eta azkenen ikasleek grabatu aldugunez haien abotsa, edo haien irudia, edo haien abotsa eta testua bihurtu, bueno, ikusi aldute haien ekoizpen digitalak direla. Bale, este. Bale, gehiagorik? Zalantza gehiagorik? Bueno, nahi baduzu hemen utziko dugu horrela bazkaltzera joango zarete lasai, bale, badakit arratzaldean igual batzuk lan egin behar duzuela, eta listo, orain momentua da trasteatzeko, gogoratu estekak entregatzeko urrengo astean daukazue azken eguna, bale, osea, tasa entregatzeko azken eguna urrengo aste azkena izango da, eta joan amaitzen lemailen dituzuen praktikak, bale? Partekatu dute lehen formularioa baloratzeko, ikastaroa baloratzeko formularioa txatean daukazue, edo deskripzioan bebai, eta posiblea baduzue, ikastaroa baloratu, bale? Eta gaur izan da azken
eguna eta ez dugu aukera gehiagorik izango hori zuzenean komentatzeko, orduan posiblea baduzue ikastaroaren ebaluazioa egin. Vale. Bai, zalantzak trasteatzen duzuen einean, zalantzak joango dira topatzen. Saiatzen bazarete nik proposatutako praktikak egiten oso simpleak direnez, nik uste dut arazo askorik ez duzuela topatuko, baina nahi baduzu gauza gehiagorik egin, bai. Baina, bueno, galdetu, nahi duzuenean galdetu. Listo. Bueno, agur eta ea hurrengo batean egoten garen beste ikastaro batean, bale? Eta orain ikasi asko eta praktikatu asko. Material guztia eskuragarri egongo da ikasturte osoan zitean, Orduan, lasai egon ezin baduzue gaur bat tresna bat ikusi, beste momentu batean egin alduzue praktika hori. Venga, agur. Bueno. Txarongo dute segundu batzuk Iñaki eta matatuko dut. Bai.